Ongi etorriak aste honetako Gazteratu saiora. Ikus ditzagun orain azken egunetako albiste batzuk. Adierazpen askatasuna muga dezaketen arauak kentzeko eskatu dio Europak Espainiari. Akelarre Netflix plataformako munduko hirugarren film ikusiena bihurtu da. Chill Mafia taldeak berpizkundea birako lehen datak iragarri ditu. Europako Batzordeko Giza Eskubideetako komisario Dunja Mijatobicek kezka azaldu du Espainiako zigor kodearen zenbait atalek adierazpen askatasunerako eskubidean izan dezaketen eragin negatiboaz Espainiako Justizia Ministro Juan Carlos Campori igorritako eskutitz batean. Zenbait aldaketa egitea ere proposatu du aipatutako gutunean. Mijatobiken ustez, terrorismoaren gorazarrea zigortzen duen legeria problematikoa da segurtasun juridikoaren ikuspegitik, haren anbiguotasuna dela eta. Horrek ekarri du Espainiako auzitegiek horien inguruko interpretazio desberdinak eta are kontrajarriak ere egitea, eta horietako batzuk adierazpen askatasunari buruzko nazioarteko araudiaren kontrakoak dira. Kasu jakinik aipatzen ez badu ere, Espainian espetxeratu dituzten artisten auzia gogora ekarri du Giza Eskubideetako komisarioak. Legearen kontrako irainei dagokionez, Mijatobicek uste du horrelakoetan indarkeriarako deia egiten denean baino ez liratekeela zigorrarik izango. Erlijio sentimenduen kontrako irainak ere zigorkodetik ateratzearen alde agertu da Europako Batzordearen Giza Eskubideetako komisarioa. Espainiako gobernuak erantzun dio eskutitzari, eta esan dio lanean ari dela zigorkodearen artikulu. Martxoaren 12an jarri zuten ikusgai Pablo Agüeroren Akelarren Netflix streaming plataforma arrakastatsuan. Flixpatrol orrialdearen arabera, mundu mailako film ikusienen artean hirugarren postuan kokatu zen berehala, Sentinel eta Moxi telesailen atzetik. 78. Donostia zinemaldiko sail ofizialean estreinatu eta areto komertzialetan ikusgai egon ondoren, martxoaren 6ko Goya sarien galan 5 garaikur lortu zituen 1909ko sorgina izan girotutako drama euskaldunak. Hala nola, jantziteria, makillaje eta ile-apainketa, efektu berezi, jatorrizko musika eta zuzendaritza artistiko onenaren sariak. Latinoamerikako hainbat herrialdetan, hala nola Mexikon, Argentinan, Brasilen, Costa Rican eta Uruguain lehen postua eskuratu du. Suitzan, Polonian eta Grezian aldiz bigarrena, eta Txekiar Errepublikan, Maltan eta Errumanian hirugarrena. Turkia, Nigeria eta Libano bezalako urrunagoko estatuetan laugarren, zazpigarren eta 9. eduki ikusiena izan zen urrenez urren. Netflix plataformak euskaraz eskaintzen duen hirugarren filma da, handia eta errementari ere ikusgai baitaude. Laster Fermin Muguruzaren Black Beltza animazioaren txanda helduko da. Martxoaren 12an jarri zuten ikusgai Pablo Agüeroren Akelarren Netflix streaming plataforma arrakastatsuan. Flixpatrol orrialdearen arabera, mundu mailako film ikusienen artean hirugarren postuan kokatu zen berehala, Sentinel eta Moxi telesailen atzetik. 78. Donostia zinemaldiko sail ofizialean estreinatu eta areto komertzialetan ikusgai egon ondoren, martxoaren 6ko Goya sarien galan 5 garaikur lortu zituen 1909ko sorgina izan girotutako drama euskaldunak. Hala nola, jantziteria, makillaje eta ile-apainketa, efektu berezi, jatorrizko musika eta zuzendaritza artistiko onenaren sariak. Latinoamerikako hainbat herrialdetan, hala nola Mexikon, Argentinan, Brasilen, Costa Rican eta Uruguain lehen postua eskuratu du. Suitzan, Polonian eta Grezian aldiz bigarrena. Euskal Herrian zehar ibiliko da Chill Mafia taldea lehen kontzertu hauetan. Ez horregatik gisa berpizkundea bere lehen mistaparen arrakasta handiaren ondoren Euskal Herria osoan ezagutzera ematen ari den laguntaldea bere lehen birako datak aurreratu ditu. Iragarritako lehen data horietan Iruñeko taldeak bere laguna eta aholkularia izan den Ben Jarten zuzeneko partaidetza izango du. Bere hurrengo mistapea prestatzen ari dena eta argia ikusiko duena birako hilabete hauetan. Aurreko astean iragarri zen lehenengo kontzertuaren data, eta 2 egun baino gutxiagotan daba areto ezagunean eskainiko duten kontzerturako sarrerak agortu ziren. Martxotik ekainera bitartean hainbat hiri eta herritan izango dira, hala nola Gasteizen, Tolosan, Iruñan, Bilbon, Bergaran edo Laudion. Adierazi dutenez, oraindik data berria konfirmatzeke daude.
Lehenengo hitz egingo dugu pixka bat zure erretiradari buruz, 15 denboraldi atletiken eman ostean, lehengo urtean erretiratzeko erabakia hartu zenuen. Eta jakin nahi nuen pixka bat nola izan zen erabaki hori hartzea eta nola izan direnez azken hilabete hauek. Egia esan erabakia hartuta zegoen irailetik, ez da pandemiaren asuntoa banekeen ja nire azkeneko urtea zela. Eta horretan zentratuta negoen, alik eta beren lehiatzen, futbolaz gozatzen, eta barrez, egia da gero etorri zela COVID-aren asuntu hau. Eta, bueno, espero nuena, baino askoz ere gogorragoa batez ere, taldekideekin ez nuelako partekatu azkeneko tarte hori, ez? Azkenean erabaki hartzen duzunean, imaginatzen duzu nola izango den azkeneko partido gura, zaletuekin partekatuz zure ibilbidearen bukaera, taldekideekin besartatuz, eta guzti hori galdu egin dut, ez? Horregatik egin zait gogorra uste dut, baina, bueno, dakizunean momentua dela, errezago egiten da erabaki hartzea. Gainera, justo hilabete arraroak izan dira ez, pandemia dela eta. Bai, niretzat gainera Bilbon egonda eta familia guztia Nafarroan egonda, gogorra egiten ari da, orain ere, ez, azkenean ezin naiz etxera joan, familiarekin egon, Bilbon bakarrik nagon, lagunak ditut da bar, baina bai faltan botatzen ditudala nire familiakoak. Eta, bueno, beste modu batean bizi gara orain, ez, baina guzti gertatzen zaigun zerbait da, azkenean denetzat aldatu da bizitza pilo bat, eta, bueno, ohitu behar gara, eta azkenean aurrera atera, ez, zakin doraino helduko garen honekin, baina, bueno, ez dago aukera askorik ez da beste zeo zer egiteko, beraz, jarraitu behar dugu, alik eta hoberen eraman, eta jendeari kostatuko zaiola, gauz asko galdu dituela bitartean, nire kasuan, bueno, ez dut inor galdu, hurbileko inor galdu, eta hori ere, sorte handia da, egoera honetan, eta zentu horretan posiko egon behar familia, baina egia da, bueno, nire bizitza asko aldatu dela. Guztiona uste dut ez azkenean. Eta orain pixka zure ibilbideari buruz pixka bat hitz egiteko, zuzenean pasazinen Lagunak eta La Pueblako taldeetatik Atletikera, ez? Nola izan zen, bueno, hau izan zen jada duela 16 urte, ez, gutxi gora bera, asko, eta nola gogoratzen duzu une hori, ez? Nola izan zen Atletiken eman zenuen lehenengo denboraldia? Realitate asko aldatu da azkeneko urteetan, beraz, atzera botatzen ganean begira da oso desberdina iruditzen zaiten emakumezkoen futbola, ez? Lehen, hobi atzeko guztientzat, aitak esaten zeraten askotan, 20 urterekin erretiratuko zara, ez, 20 urterekin etxekin joan nintzen, ez? Beste tekni batera jokatzea. Apostu hain nuen, gehiago nahi nuelako futbolean, ez nekien noraino helduko nintzen, eta sorte handia izan dut, azkenean bizi izan dut azkeneko boom hau, ez? Eta nirekin jokatu zuten jokalari asko ez dute hau bizi, profesionalizatearen aukera izatea. Zentu horretan, ezin naiz kexatu, ez? Azkenean bizi izan dudalako, egia da, mendik aurrera uste etorkizun askoz ere politoagoa izango dela, emakumezkoen futbolarentzat, urte ederra datozela bidean. Baina, bueno, nire erabakia zegoen, pizkar zentratuta lehiakortasunean gehien bat, azkenean ezen profesionalizateko aukerarik, eta nahi nuen zen, gehiago entrenatu, hobetu, eta barez, nire buruarekiko lehiakortasuna, eta, bueno, beste aukera batzuk izatea. Horan egoenean, atletikek deitu zean, ematen zean aukera zan Championsa jokatzea, eta titulua irabazi zuen taldera joatea, beraz, pentsatu, gainera atletikoa izan da, azkenean sentimendua ere sartzen da hor, ez? Etxera hurbildu, ze Badajozetik Iruñera distantzia zegoen, gauza asko zeuden hor, eta, bueno, lehenengo urtea egia zen gogorra izan zen, ez zen nahi ondo atera, ez lehenengo aldiz taldeak ez zuen liga irabazi, aldaketa asko egon ziren zuzendaritzan eta entrenatzailea baita ere utzi zuen, eta, bueno, zen urte samurra izan, baina hortik aurrera dena eskatu joaten hasi zen, eta, bueno, bi titulu irabazteko aukera izan nuen, munduko txapelketa bat jokatzeko aukera, Eurokopa bat jokatzeko aukera baita, eta zentzu horretan azkenean ibilbidea luzean da.
Bai, eta zuk esan duzu apostu egin zenuela, apostu hori ondo atera zitzaizun, baina orain balorazioa eginez, zer gauza positibo eta negatibo esango zenuke eman dizkizula zure bizitza osoa futbolean aritzea modu profesionalean? Bueno, orain lan bat daukat horren inguruan baita, ez, nire bidea egin dut futbolean, baina egia da bere momentuan ikasketen eta futbolanen artean erabaki behar izan nuela, apustua egin nuen, 2014an utzi nuen doktoreta eta futbolera bideratu nintzen. Uste dut nire bizitza osoan beti futbola izan dela lehentasuna, ez, eta azkenean beti erabaki dudala ara joatea. Horrek arrisku bat zeukan, hau aurrera ez baldin bazijoan, orain daukadan adinarekin arazoak izango dituela, beste zeo zertan murgitzeko berriro, ez? Oso alde batean uzten baldin baduzu zure bizitza, gero hori errekuperatzea 15 urte pasa direnean edo ezakitzen bat urte eman dituzunean hori albo batean utzita oso zaila da, ez? Ondo ateratzen apostoa, sin naiz kexatu, gauza asko bizi izan ditut, pertsona bezala ere garatu naiz, kirolak eta batez ere talde kirolak asko mate dizu, asko ikaste duzu bidean, bizitzarako balio duten gauza pilo bat, eta azkenean futbolaren inguruan hasi naiz, pertsona bezala, zenturretan, suposatzen dut, naizen pertsona horren inguruan eraiki dela, eta ez naiz kexatu, pozik nago, egin dudanarekin, nolakoa naizen ere, uste dute, gutatzen zaila dela, bestela aldatuko nukelako, eta gauza asko ikasi ditut, eta nire bizitzan momentu honetan futbola da oraindik. Eta zure ibilbideko unerik bereziena edo hoberena zein izan den aukeratu beharko zenuke, zein aukeratuko zenuke? Irabazi genuen azkeneko liga. Niretzat printzipioz urte gogorra izan behar zen, selekziotik kanpo geratu nintzen, eta, sentitu nun pizkat presio gutxiago neukala, eta horrek mantzian aukera askoz ere gehiago gozatzeko futbolaz. Eta urte hori gehien disfrutatu dana izan da. Zelaian, Gainera titula irabazi genuen, generaman igual 9 urte bigarren izan da, eta berriro irabaztea oso polita izan zen, nola aspatu genuen gure jendearekin, nola zagon Bilbo bete, eta urte hori oso polita izan zen orokorrean. Eta unerik gogorrena? Galdu genituen kopako bi finalak oso gogorrak izan ziren biak, bata izan zen proba eta bestea penaltietan, eta gainera penaltietan atezeina bakizu. Aukera daukazula benetan maitzan parte hartzeko eta ez nuen sortan dirik izan tanda horretan, hori ere, eramaten dut hemen markatuta. Eta orain pixka bat emakumezkoen futbolaren inguruan aritzeko zuk urte asko eman dituzu. Beraz, izan duzu aukera pixka bat ikusteko emakumezkoen futbolaren garapena nolabait. Zein aurrera pauso eman direla esango zenuke? Zein nabarmenduko zenituzke? Pilo bat, hasiera batean adibidez, talde batean zeuden entrenadore bezian, bat edo bi gehienez. Ez prestatzaile fizikorik, ez ezainen entrenadorerik, ez ezer. Medikua eta fisioa animatzen euken, zinen estralurtarra. Gauza guztiak aldatu dira, ez baliabideak bai entrenatzeko zelaia, gimnasioa erabiltzeko aukera, eta baita ere pertsonak, ez? Emakumezkoen futbolaren inguruan dauden pertsonak eta lan egiten duten pertsonak. Hori asko onditu da, eta horrek egiten duena da, azkenean, hobe entrenatzea, hobe lehiatzea, eta emakumezkoen futbolaren garapena handiagoa izatea. Hor ikusi zen lehenengo impultsoa, ez? Gero eta jende gehiago sartzen zela, hor bultzakada ematen. Gero etorri ziren babesleak, eta eman zioten pizkat beste bultzada bat, baita ere telebistaren bitartez, eta lehenengo munduko txapelketara sailkatzeak ere, estatu mailan eman zion beste bultzakada bat, eta hor egon zen inflexio puntu bat, non goraka hasi zen emakumezkoen futbola, eta oraindik gaude hor, nola ateratzen garen egoera honetatik baita, ze azkenean urte hau gogorra izaten ari da, pasan urtean ezen liga bukatu, hortik nola ateratzen garen garrantzitsua izango da ikusteko hemendik aurrera nola dijoan evoluzio hori, eta hazkuntza hori, eta ikusiko dugu, baina egoera pilo bat aldatu da, orain profesionalak izateko aukera dago, nire
nire hasierako urteetan hori esan existitzen, nire lehenengo referentea, irudi biral bat izan zen, baina 16 urte nituenean gutxi gora bera. Gauza horiek aldatzen doaz, orain referenteak daude, neskak esatu duten nahi dutela futbolari izan, inkestetan, gauza asko aldatu dira hor bidean. Eta naiz eta gauzak asko aldatu diren, zure ustez orainik ze gauzak aldatu behar dira? Oraindik geratzen dira gauzak lortzeko. Hitzarmena lortu genuen pasaren urtean, eta horri esker, pandemia etorri zenean, jokalariak babestuta egon ziren, ze kontratuen hobekuntza eman behar zegoen. Baina egia da oraindik ez dugula lanaldi osoa lortu, adibidez, egon daitezke lehenengo mailako jokalariak lanaldiaren 75%-arekin, hori zait iruditzen bidezkoa denik azkenean, lehenengo mailako futbolaria balin bazara, suposatzen duen guztia, da egunean 24 orduz pentsatzen egotea futbolaria zarela da. Ohera zoazenean, goiz zoazelako, zerra faltzen dudan, pentsatzen dudan momentu horietan, lagunekin ez irten, ze bihar partidua daukat, edo bihar entrenamendua daukat, gauza guztiek egiten dute egunean zehar futbolaria zarela egia izatea, ez? Eta hori, 75% batera eramatea irutzen zait, faltan dira dala. Egia da, ez ginela zentratu inbeste diruan, hitzarmena sinatu genuenean, baizik eta baldintzetan, ez? Eta hor bai, uste dut, lortu genituela gauza batzuk, amatasunaren inguruan, akosoa ere babestuta dago, baliabideak baita, nola bait, baina lanaldian uste dut eratu ginela motz. Egia da, akordio batera heldu bat zarenean, batzutan gauza batzuk ditu da dituzula bidean, behar nahi zuten libre izatea partzialtasun hori, eta lortu genuen 175 bestea baita ere lorpena dela. Baina, baita aurrera ere badakigu aurrera egiteko bakarrik aldatu daitekela hitzarmen hori, ezin dela ezer galdu, bakarrik hobera joan daitekela, hori ere sinatu genuen, eta uste momentu honetan zentratu gara horretan, eta liga profesionalizatean. Eta aipatu duzun hitzarmen horretan zuk lanaldia egin zenuen, zergatik erabaki zenuen pixkat horretan parte hartzea edo horren alde egitea? Hori baino lehen egon ziren hauteskunde batzuk, emakumezkoen komitea sortzeko, eta aurkeztu nintzen, futbolariak bozkaman zeaten, eta gero behin 10 bildu ginenean, erabaki zuten presidente ordea izatea. Orduan, sentitu nola bait nire lankideak nahi zutela hor egotea, ez? Eta horregatik tokatu zitzaidan gehiagotan aurpegia ematea, gehien bat, eta bileretara joatea ere, edo nor zeukan aukera, baina nire gustatzen zait zerbaitetan parte hartzen dudanean, 100% egotea hor, ez? Ez egotea bakarrik izena jartzeko, eta hori ez dut oso ondo eramaten. Horregatik tokatu zitzaidala gehiago parte hartzea, baina, batez ere inatizatzena izan zen jokalarien batasuna. Azkenean 300 pertsona elkarrekin grebara joatea ez da bat ere erreza, batez ere gainera toki batean egonda eta beste puntan eta eta erabaki berdina hartzea, hori izan zen, uste dut egin zuena, hitzarmen aurrera teatzea. Eta maitzeko, Ainhoa, zer esango zenioke futbolean aritu nahi den neska bati, baina ez dakiena ez, zuk egin zenuen apostu hori egin edo ez? Beitu, askotan gertatzen dena emakumezkoen kirolean batez ere, etzen zarela adin bat non erabaki behar duzun, ikasketekin jarraitutan ere ibilbidea egin hortik, edo kirolerekin jarraitu. Eta erabaki horretan, azkenean, zuk ez duzu ikusten, ibilbide duin bat kirolean, zure postua normalean izaten da ikasketen inguruan. Gainera, gizarteak ere presio bat egiten du hor, ze azkenean esaten du, kirola ez dela baliatzeko gai, eta ez, hor ere lan egin behar du. Baina hitzarmenarekin lortu nahi genuena zen hori aldatzea, azkenean, neska gazte batek pentsatzea profesional izan daitekela eta futbolak bizi daitekela, ez? Agian ez du aurreztuko kriston dirutza hortik bere bizitza guztia egiteko, baina agian diru horrekin ordaindu ditzake bere ikasketak eta batera egin, ez? Beste modu batean, egia esan, ezin zara erritmo berberera joan, baina apostu hori egin daiteke ze duintasun bat dago hemen, ez? Hori aldatu nahi genuen hitzarmenarekin, eta uste dut, referenten bitartez eta hitzarmenarekin lortu egin behar, nik dut.
Inoa, hauek izan dira galera guztiak, mila esker nirekin hitz egiteagatik. Jarraitu dezagun agendarekin. Asteazkenean, Herriziklo 21 ekimenaren baitan, Jon Plazaola eta Itziber Garmendiak luzer santziz lana aurkeztuko dute Nafarroako Antzerki Eskolan. Antzerkia arratsaldeko 7etan izango da eta sarrerak 4 euroko prezioa du. Ostegunean, Kondestableko Zibiboxean, Odios asamadas literatura zikloko azken hitzaldia emango da. Streaming bidez ere jarraitu ahal izango da. Hizlaria Ana Patxeko izango da, Bibian Gorniken inguruan arituko dena. Sarrera doan izango da, aurrez izena eman da. Ostegunean ere, Las Ventanas Abiertas dokumentala ikusgai egongo da Mendiorriko Zibiboxean. Arratsaldeko 6etan izango da. Sarrera doan da, baina plazak mugatuak direnez izena ematea beharrezkoa da. Ostiralean, La Jugular eta Nafarroa 1512 taldeek kontzertua eskainiko dute Totem Aretoan. Ate irekiera arratsaldeko 5etan izango da, eta kontzertua ordu erdi beranduago hasiko da. Sarrerak 14 euroko prezioa du. Larunbatean, Krea Navarra diseinu goi-mailako zentroak formakuntza eskainiko du bideojokoetarako agertoki bat sortzeko prozesu osoa azaltzeko. Iker Ribero izango da arduraduna. Ikastaroa presentziala izan arren online jarraitzeko aukera egongo da. Doan izango da, baina parte hartzeko izena ematea beharrezkoa da. 17 eta 22 urte bitarteko ikasleek parte hartu ahal izango dute. Goizeko 10 eta erditan hasiko da eta 12 arte iraungo du. Igandean, Iralei Antzerki taldeak Ekos Lorkianos izeneko irakurketa antzeztua eskainiko du Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7etan. Lorkak emakumeen inguruan idatzitako testurik garrantzitsuenak irakurriko dituzte. Ekitaldia doan izango da. Astelenean, Almodóvaren Todo sobre mi madre filma proiektatuko dute Iturramako Zibiboxean. Sarrera doan izango da. Asteartean, Aingeru Maior idazleak Transitos liburua aurkeztuko du Kondestableko Zibiboxean. Liburu honetan idazleak transexualitatearen gaia lantzen du haurtzaroan eta nerabezaroan. Aurkezpena arratsaldeko 6etan izango da eta izena ematea beharrezkoa da. Gaur Asier Martinez etorri da gurekin hitz egitera, 60 metro esietako Espainiako txapelduna eta Europako laugarrena. Bueno, kaixo Asier, ongi etorria. Arratsaldeon bai. Martxoaren 7an izan zen finala Polonian. Konta eguzu bizka nola izan zen egun hori, nola eskribatuko zenuke, ze sentsazio izan zen dituen? Bueno, tentsio handiko eguna izan zen. Hasieratik benekien pixkat zaila zela finalean egotea eta horregatik sentitzen ona orokorrean tentsioa zen. Azken asteetan lorpen handiak egin dituzu, lorpen hauek espero zenituen edo nola izan da? Esango nuke igual maila nazionaleko lorpen horiek igual bai hurbilago zeudela, baina edonork dakien bezala Europar mailako lorpen hura enun espero eta ez nik ez inork. Elkarrizketa guztietan aipatzen duzu zure entrenatzailearen izena. Esango zenuke lorpen horiek zure entrenatzaileari zor dizkiozula? Bai, guztiz. Egunero egiten duen lana, baita bertan sartzen dituen orduak nirekin, nik uste ezin direla ezerrekin ordaindu eta hau keinu minimo bat dela berarentzat, baina orokorrean nik esango nuke atletismoan eta baita atletismoan kanpon bera niretzat ez dakit aita moduko irudi bat da. Eta nor gehiagori zor dizkiozu? Orokorrean nirekin egon diren prozesu guzti honetan nire ondoan egon diren guztiei, nire kuadrillari, nire pisukideei, nire gurasoei baita ere, nire familiari eta orokorrean esango nuke nire ondoan egon den edonorri. Orain atsedena egin duzu eta entrenatzera bueltatu zara. Nola izan da itzulera hori? Gogorra. Gogorraz, lorpen hauen resaka moduko hori pasatzen denean, benetan baloratzen duzu berriro ere zer den lana eta zergaitik zauden hemen.
Orduan hori, esango nuke orokorrean oso gogorra dela, bai. Eta orain zerbaitetarako prestatzen ari zara, zeintzuk dira zure hurrengo helburuak? Bueno, hurrengo helburuak egia esan da oso sinpleak dira. Pista estalian demostratu dugun forma fisikoa eta teknikoa berriro eri 110 izitan demostratzea eta bueno, disfrutatzea baita ere aire libren dauden konpetiziotaz. Eta Olinpiaden inguruan hitz egiten dizutenean, nola sentitzen zara, nola ikusten duzu helburu bat bezala? Hombre, egia esan da baloratu behar den zerbait da, baina ez ditut ikusten hurbil. Nahiko errespetuz tratatzen ditut olinpiadak, eta beraz, ez zait gustatzen ez da ere gehiegi hurbiltzea o gehiegi hitz egitea horri buruz. Ze, uste dute errespetua handia merezi dutela, eta errespetua handia merezi duela baita olinpiadetan parte hartu duen edonork, orduan hori. Momentuz lasaitasunez hartuko ditute hurrengo txapelketak, eta etorri barru baldin bada. Zure lorpeneko jartzun handia izan dute hedabideetan, ikusi den moduan. Uste zu horrelako gauzek laguntzen dutela atletismoa merezi duen nolabait aintzatespena izaten? Bueno, egia bada ere, zenbait momentuetan pixkat zaila dela kanpoko presio guzti hori eramatea. Nik uste merezi dugun zerbait dela, atletismoan orokorrean, Nafarroan eta bai Euskal Herrian dagoen maila ikusgarria dela eta merezi dugula benetako oihartzun hau. Eta orain datozen atleten belaunaldi berrietarako zu nolabait erreferente bat izango zara lortu duzun guztiagatik, nola sentitzen zara horren inguruan, nola ikusten duzuzuk? Benetan ezagutzen nauenak badaki naizela beste munduko inor, badaki baita ere gertuko tipo bat naizela, nirekin hitz egiteko edozein aukera dagoela. Eta hortaz ez dut ikusten ere burua zerbait berezi bezala, nik uste txikitatik egin dudala kirola eta benetan ezagutzen nauenak hori bai ez da dezake, hortaz, esango nuke orokorrean nahiko gertuko tipo bat naizela. Zu Bilbon ikasten duzu, nola da atletaren bizitza egunero entrenatu behar izatea eta ikasle bizitza aldi berean eramatea, nola egiten duzu bizimodu horiek bat egitea? Zaila da momentu batzuetan, orokorrean esango nuke ez dagoela prestatuta kirolariontzat, hezkuntza sistema. Eta hori nabaritzen da batez ere azken aste hauetan, izan ditudan mezuak, baita egin beharrekoak, ez datozte bat kirolari baten maila, kirolari mailan noski. Orduan hori zaila da, baina naiz eta zenbait kasuetan zenbait irakasleek nahiko ondo moldatzen dute ebaluaketa, baina esango nuke orokorrean nire kasua eta nire esperientzia dela eta ez dela erraza. Azken aste hauetan mezu asko jaso dituzu, jende askok zoriondu zaitu. Nola bizi izan duzu hori, jende oso garrantzitsua zoriondu zaitu eta ezagutzen ez duzun jendea, nola izan da hori? Asko eskertzen da. Normalean momentu hon hauetan horrelako mezuak jasotzea eta horrelako errekonozimenduak jasotzea asko eskertzen da, baina baita ere esan beharra dago igual momentu gogorretan benetan hor dauden pertsonek dutela benetako ez dakit garrantzia niretzat. Silva, mila esker hona etortzeagatik eta gurekin hitz egiteagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Hau izan da dena, espero dugu disfrutatu izana eta hurrengo aste arte.